eskerrik asko, urtsuak, eskerrik asko. Se, publiko jatorra xareten. Txiribiton, to, jaso dena, morroi. Zer esan diodan? Txiribiton, jaso dena, morroi. Segi. Txiribiton! Zer egin duk txiribiton? Txiribiton! Txiribiton, artista. Baina tira, gaurko jaialdiari hasiera eman behar diogu, eta gure jaialdiak ze izen du, barre egin! Barre egin? Berriro, ja? Benetan txiribiton, artista. Bai, potolo esamarra baina artista. Esan dut gure jaialdiak barre egin duela izena. Beraz, ondo ezitakoak garenez, lehendabizi egin behar dituguna da, hemen ditugun lagun guztiak agurtu. Horixe, agurtu. Beraz, Mirri, txiribiton... Bai, agurtu. Agurtu gure lagunak. Zuen. Berriro agurtu beharko diagu itxerri. Berriro, ea ba, bat, bi, eta hiru. Agurtu. Usten txirri? Zer? Txiribitonek estik modu egokien agurtu. Zergatik, ez? Ez du makurtu. Ez makurtuaz, txiribiton makurtu adi. Txiribiton, ondo agurtzeko gure laun guztiak, makurtu egin behar xao. Baiet, Tira, makurtu adi. Ondo agurtu. Ea, madi, begira, madi eta iru. Ze izan da hori? Berriro. Txiribiton, madi eta iru. Baina... Nork egin du zarata hori, Mirri? Nork egin duen? Txiribitonek. Txiribitonek? Egia daude txiribiton? Badakizue gertatu den. Gaur txiribitonek baskaltzeko 4 kilo terdi babarrun jandituela. Eta orain, pizkatxo bat nakurtzen denean. Ateratzen zaio, trompetaren hotxa. Mirri, hori normala da. Denok esan beharko diogu. Txiribiton, puskarron. Txiribiton, puskarron. Txiribiton, puskarron. Ez, txiribiton. Arrazoi du, gaizki ari gara. Ez diogu txiribiton puskarron esan behar. Esan beharko diogu, txiribiton puskartxar, hau dakiratxar, zuzea! Mirri, mesedez, ara hori guztiz normala da, txiribiton hain handia denez, asko jan behar du, eta asko jatearen ondorioz, hori gertatzen da. Baina hemen gaizto eta zitaldena da Mirri. Besteen akatsak salatzen dituelako. Beraz, salatzen dituena, zer da, salatari kontakatilu. Salatari zer? Kontakatilu. Salatari zer? Kontakatilu. Salatari zer? Denok batera esango diogu argi eta garbi. Kontakatilu. Bai, Bai. Eta hori zer da? Begira, beti txutxu-mutxuka eta esan mesatan, besteen akatsetan kasartzeak salatzen dituena da, salatari kontakatilu. Eta Mirrik jakin dezan argi eta garbi zer den salatari kontakatilua, kantu batez kantatuko dugu denok. Eta denok, behatza luze-luze jarria, nola hartzen duzuen, luze-luze. Eta Mirriri begira denok, salatari kontakatilu. Honela, salatari kontakatilu. Baina musikarekin batera, Ea ba, musikaz. Baina sustorik ez eman, Salatari
Bil